balioetan egiten duen apustua, modelo kooperatiboan sakondu egiten du, baderritu egiten du, modernizatu egiten du, baina azkenean helburu nagusia da enplegua eta pertsonak, eta eredu horretan sakontzearekin, erarazi duten berria da apustuarekin jarraituko dutela etorkizunean ere, eta apustu nagusia izango dela mantentzea enpleguak, eta ez bakarri mantentzea, baizik baita ere areagotzea. Eta bigarren elementu nagusia da berrikuntzaren aldeko apustua, produktu propioa daukate, eta arlo horretan industria 4.0-en aldeko apustu oso importante egin dute, eta horretarako gainera Foru Aldundiaren laguntza jaso dute azkeneko urtetan, eta ikusi dugu benetan hartutako laguntza hori aplikatu egin dutela, eta martxan jarri dutela azkenean lantegi bat mundu mailan referentzia dena, eta guretzako hori oso importantea da, nola Gipuzkoako ekosistema industrialean orona txertatu dan, kolaboratzen duen, kooperatzen duen zentro teknologiko eta gainentzeko gune nagusiekin ezagutzen ikuspegitik apustu importante dite duten, eta horrekin bermatzen dute enplegua Gipuzkoan eta baita ere etorkizuneko ekonomia. Eskerrak diputatu nagusiari gure etxera hurbiltzeagatik, oso garrantzitsua da hauen bisita. Gure sustapen nagusiena esperientzia kooperatiba da, horren inguruan pentsatzen dugu oraindik Europan zehar posible dugula lehenengo kooperatiba bat Europako bihotz barruan sartzea, esperientzia horren inguruan, eta sustapen horrekin beste bi ideia nagusi dauzkago, alde batetik Hernaniko produkzio inguruan daukagun lantegi pila bat, erreferentzi moduan munduan zehar gaur Europan dago en industria garrantzitsuenetako bat da. Orduan alderdi hortatik ardatz nagusiena Hernaniko eta industrial inguruan daukagun leiokartasun hori, eta hortik aparte gero beste gaur momentu honetan gaude lekuan Ideon gure apustua, ez? Bi apustu nagusia daude, alde batetik gizartearekin beste lotura berriak sortzea, hemen Galarretako inguru honetatik, bai ikastolakin, unibertsitateekin, gizartearekin, eta hortik aparte innovazio inguruan hemen egin dugun apustua, ez?